Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesu Kristo gure jaunaren grazia, eta Jainko Aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedi zuekin. Zidiok, gaur Ama Mariaren zerura josotzea ospatzen dugu, abuztuaren erdi honetan. Denontzat hitz eman zuena, Amarengan bete du Kristo jaunak, eta horrek gure itxaropena sendotzen du, gure fedea indartzen. Gaur, meza honetako intentzioak, honako hauek dira, Javier Maria Txoperena, Goizuetako Erasun familia, Elena Antxon eta familiako difuntuak, Infantako familiako difuntuak, Miguel Salaberria, Jose Mari Zubieta, Juan Arizalde, Jose Antonio Apezetxea, Eusebia Loiarte, Juan Loiarte, Luis Elezegi Urrutia, Jose Manuel Zabala, Agustín Elizegi, Serapio Loiarte, Anuntzi Usarraga, Mirentxu Tomasena, Jose Ramón Jiménez, Andrés Gastón eta familiako difuntuak, eta Lorenzo Apezetxea, eta intentzio bat partikularra. Ospa dezagun bihozez festa buru eder hau. Isilune bat egin dezagun eta zar gaitezen geure baitan Aitaren errukia gozatzeko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula Jainko guzti zahaltsua eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizira.
Egin dezagun otoiz. Jainkoa guztidun betirekoa, zeruko ospera eraman zenuen gorputz eta harima, Maria Virginia Zortzez Garbia zeure semearen ama. Egizu, goiko ondasunak bila dizagula beti, zeruko ospean part izan dezagun arekin. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santorekin batean, jainko tarreke bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsia liburutik. Ireki zen jainkoaren santutegia zeruan eta haren itun kutsa agertu zen santutegian. Seinale handia agertu zen zeruan. Emakume bat, eguzkiz jantzia, ilargi oinazpian eta 10 bizarrezko koroa buruan. Haurdun zegoen eta erdiminez eta aurgintzako oinazez garrasika ari zen. Beste seinale bat ere agertu zen zeruan. Eren suge gorri handi bat, 7 buru eta 10 adar zituena, eta buruetan koroa bana. Beste isatxe zeruko izarren erena arrastaka hartu eta lurrera jaurti zuen. Eren sugea aurra izateko zegoen emakumearen aurrean gelditu zen, jai orduko semea irensteko. Emakumeak seme izan zuen, herri guztiak burdinazko makilaz gobernatuko dituena, hartu zuen semea eta jainkoaren tronuraino eraman zuten. Emakumeak berriz basamortura egin zuen igez, han leku bat prestatua zion jainkoak. Orduan, ahots handia entzun zen zeruan esaten. Orain etorri dira gure jainkoaren salbamena, indarra eta erregeza, eta beraren Mesiasen agintea. Jaunak esana? Amen.
San Pablo apostoloak Korintotarrei egindako lehenengo gutunetik. Zenideok, piztu da Kristo hilen artetik, heriotzatik piztuko direnetan lehen fruitu. Izan ere, heriotza gizon baten bidez etorri zen bezala, gizon baten bidez etorri da hildakoen piztuera ere. Eta Adametik duten elkartasunegatik, gizaki guztiak hiltzen diren bezala, Kristorekin duten elkartasunegatik denak itzuliko dira bizira. Baina bakoitza bere gardean. Lehenengo Kristo, lehen fruituak denez. Gero Kristorenak, hau berriro etortzean. Gero azkena izango da Kristo jainkoaren kontrako nagusitza, aginte eta indar guztiak ezereztu ondoren jainko aitari erreinua emango dionean. Kristo errege izan behar baitu jainkoak etxe guztiak haren oinazpian ipini arte. Azkena ezereztuko den etxaia heriotza izango da. Izan ere, gauza guztiak haren menpean jarri ditu jainkoak. Jaunak esana? Jauna zurekin Jesucristo Evangelioa San Lukasen liburutik Aldi hartan, Jesus gauza hauek jendeari esaten ari zela, emakume batek jendartetik deidarka esan zuen. Zorionekoa sabelean eraman zintuen eta bularra eman zizun emakumea. Baina Jesusek esan zuen, hobeki esan, zorionekoa jainkoaren hitza entzuten eta betetzen dutenak. Jaunak esana. Abuztuaren erdi-erdian, Elizak Ama Birjinaren festa handietako bat ospatzen du. Urtean zehar, askotan ospatzen dugu Ama Birjinaren oroipen bat, liturgia gure ama beti gogoan izatera, gonbidatzen baikaitu. Festa guztien artean ordea, hiru dira soilik, Maria Eliza osoan, liturgia mailarik gorenean ospatzen ditugun egunak. Urtarrilaren batean, Maria Jainkoaren ama dela ospatzen dugu. Abenduaren 8an, Maria Zorzez garbia dela. Eta gaur,
abuztuaren 15ean, Maria zeroetara gorputz eta arimaz jasoa izan dela. 1950 urtean, Pio XII dogma gisa aldarrikatu zuen, Maria zeruan gorputz eta arimaz dagoela. Zeruan dauden gainerako hildakoak, ariman bakarrik daude, azken pizturaren zain. Baina Ama Birjinaren kasuan, jainkoak ez zuen nahi izan, sabatzaile bere sabelean eraman zuen gorputza, hilobian ustel zedin. Horregatik, privilegio hori eman nahi izan zion Ama Birjinari. Eta horixe da, hain zuzen ere gaur ospatzen ari garena. Teologo batzuen arabera, Maria ez zen hil, lokartu baizik. Beste batzuen arabera ordea, hil eta berehala piztu zen. Nola nahi ere, gaur pozik ospatzen dugu Maria zeruan gorputz eta arimaz dagoela. Gauza bitxia da, Elizak egia hau 20. mendera arte, dogma gisa onartu ez bazuen ere, leku askotan, askoz lehenagotik, hala sinetxi eta ospatu izan dela. Hauxe dugu besteak beste Goizuetaren kasua. Gure aurrekoek, Elizak dogma hau aldarrikatu baino askoz lehenago, gure parrokia Ama Birjinaren adbokazioa honen babespean, jarri nahi izan zuten. Eta Goizuetan, aspaldidanik, festa handiz ospatu izan da egun hau. Eta Mariari buruz ospatzen dugunak, pozez betetzen gaitu. Izan ere, berak dagoeneko gozatzen duen hori, zeruan gorputz eta arimaz bizi duen zoriontasun betea, guk ere, jainkoaren graziara esker, lortzea espero dugu. Gaur, urtero bezala, zeruko gure Amaren bitartekaritza eskatzen diogu. Berak zaindu gaitzala, mundu honetan egiten ari garen ibilbidean, eta gure Goizuetako herria ere, modu oso berezian, zaindu dezala. Giro ona eta pakea beti izan daitezela gure artean, eta berak bere semearenganako gure fedea ere, zaindu eta handitu diezagora. Sinisten du. Sinisten alduzue jainko aita algustiduna zero lurren egilea. Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santura eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, aragaren piztuera eta betiko bizia. Senideok, zuzen diezazkiogun jaunari gure otoizak, Maria Birjina zeruratu zuela ospatzen dugun egun honetan. Elizaren seme-alaba guztiek, jainkoaren amarekin bat eginik, jaunaren handitasuna goretzi eta harengan poztu daitezen. Eskadiezaiogun jaunari, jaunaren errukia bere fededunengana iritsi dadin, eta gizaldi guztiak poztu daitezen, jaunak Mariarengan
gauza handiak egin dituelako. Eskadiezaiogun jaunari, jaunak bere besoaren indarrez gora jaso izan ezerezak, ondazunez bete dizan gose direnak, eta lagun biezaio bere herriari gure arbasoei hitz eman bezala. Eskadiezaiogun jaunari, bere ama erregina koroatu duen Kristo jaunak, guri ere eman diezagula egun batean, munduaren hasieratik prestaturik duen erreinoa. Eskadiezaiogun jaunari, Jainko jauna, zure semearen ama egin zenuen Maria Virginia. Entzungorotoitzak eta egizu, haren laguntzaz, part izan dezagula egun batean betiereko zorionean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Conchi. Pues luego pones alguna más. Claro que veo que hay bastante. Senideok, egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Igo bedi zugana jauna, jaieraz egiten ari garen eskaintza. Eta Maria Virginia guziz doatxua zeruetara jasoaren otoizari esker, egizu gure bihotzak, goi maitasunaren garrez zuturik. Jo dezala etengabe zugana. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin ora bihotza
eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guzuri eskerrak ematea jauna eta guzti zantu, jainkoa guztidun betereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Gaur, Maria Virginia jainkoaren ama, zerura jasoa izan baita. Egun batean aintzaz betea izango den, zure elizaren hasiera eta irudia da. Bere itxaropen sendo eta poziturri du ura, oraindik bidean erromez doan zure herriak. Izan ere, ez duzu utzi hilobian useltzen zure semea, bizi ororen sortzailea, miragarriro sortu zuen ama. Horregatik, aingeru taldeekin batean gorezen zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egizazu bada santogi ardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz buruzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien izanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuen zat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien ezanez. Hartzazue eta dan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuen zat eta askoren zat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salmenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbizari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santua bat egin ezara. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramaztu maitasun osora, Leon gure eta santorekin, Florentzio gure gozianarekin, eta liz gizon guztekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, piztiko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Javier Maria Txoperena, Goizuetako erasun familia,
Elena Antxon eta familiako difuntuak, Infantako familiako difuntuak, Miguel Salaberria, Jose Mari Zubieta, Juana Elizalde, Jose Antonio Apezetxea, Eusebia Loiarte, Juan Loiarte, Luis Elizegi Urrutia, Jose Manuel Zabala, Agustín Elizegi, Serapio Loiarte, Anuntxi Usarraga, Mirentxu Tomasena, Jose Ramón Jiménez, Andrés Gastón eta familiako difuntuak, eta Lorenzo Apezetxea. Eta hildako guztiak ere, har izazu zeur erpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren, gu guztio betiko bizia eritz dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko algusti dolorri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guzia, gizaldi eta gizaldi guzietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Atera gaitzazu jauna gaizu zietatik, emaguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdetan sendo, betiko zurenaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela.
Jesu Kristo gure jauna, zuk ezana da apostoluei, pakea uzten dizuen deure pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala. Emaiozu Elizari pakea matasuna, erregi bizi baizarra gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea baitizuekin. Emaiozu pakea ekerri. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen, jaungoikoaren bildotxa, hona munduko pekatua kentzen duena, zoriontxua jaunaren mahi irabituak. Jauna, mi ez naiz inortu nire etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sentatuko naiz.
Egin dezagun otoez. Sakramentu salbagarria hartu dugu jauna, eguzu Maria Virginia doatxua, zeretara jasoaren otoizari esker, piztueraren aintzara iritz gaitezela, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Maria Virginia doatxoan gandik jaiotarakoaren bitartez, gizadia biozonez salbatu duen jainkoak, eman diezazula oparu bere bedeinkapena. Amen. Bizi irturria eman dizuen Mariaren laguntza izan dezazuela, nonai eta beti. Amen. Eta Mariaren jaia santuki ospatzera etorri zaretonoi, eman diezazuela jainkoak, espirituaren poza eta zeruko sariaren doaina. Amen. Bedenka zaitzatela jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Zoaze jaunaren bakean. Oan, prozesioa egin du eta gero hemen azken otoitzea izera bilduko ga prozesio ondoren, azkeneko kantu egiteko.